Andaluziako sukaldaritzako plater bat ingo dugu. Pipirran. Bueno, hemen daukagu pepinoa eta hemen daukagu mandolina. Badik ingo detena izango da, moztuko dugu gola xerra finak. Lehen dugu ja xerrak, orduan gatz pixkat botako dugu eta utziko dugu hemen reposatzen 10 minutu. Eta gero uretatik pasako dugu. Horrela pepinoaren ikastasunak kenduko dugu. Hemen daukagu morteroa eta hemen bertan botako dugu. Baratxuria, baita kominoa eta gatza. Eta txikituko dugu. Pasta bat ingo dugu, pasta fina. Pixkat botako dugu. Eta orain, hasiko gara botatzen, olio pixkat. Gehiago. Horaxe, eta bai dugu aliñoa prest. Bueno, daukagu tomatea, tomate raf. Eta ingo duguna da hau xerretan moztuko dugu. Hola. Bueno, badugu hemen tomatia. Orduan ingo duguna da gehituko jogu aliñoa. Eta utziko dugu uzgailuan mazeratzen ordu bete gutxinez. Pepinoa ja uretatik pasa dugu, ja dago ja ondo garbila. Orduan, bazen platera orkestea. Eta hemen daukagu tomatia. Tomatia erdi jarriko dugu. Eta orduan salda honekin gozatuko dugu entsalada. Eta badugu gure pipirrana prest.